Egindako inbertsio honen helburu bakarra zera da, hemen, bai boluen 3 eta boluen 1 eta 2. zelai horietan, eta baita ere Gobelazen dagoen zelai berri horretan, jolastu egiten dute eta praktikatu egiten dute futbola 2100 ume, 2100 mutil eta neskak, eta azken batean guk egiten duguna da, getxo orokorrean, oinarrizko kirolari baliabidea jarri, kirola praktikatzeko aukerak zabaltzeko. Getxo urte honetan denok dakigun moduan, Europako kirol hiria izendatua izan da, eta izendapen hori behin eta berriro azpimarratzen dugu da azken batean getxun dekogun kirol esparruan lan egiten duen sare sozial hori eta kirol eta klub eta pertsona horiek lan ona egiten dutelako. Eta gure obligazioa da nolabait udal moduan, azken batean talde horien eskutan baliabide egokia jartzea kirola praktikan jartzeko eta kirolak sustatzeko helburu horrekin.